Gure nahia balima da estatu bat, gizarte estatu bat, batua, independentea eta aberatsa izatea, eta justua izatea sozialki, berez justizia sozial hori etorriko da nolabaiteko garatuak balimagera gure herriaren barruan. Ez da posible guk gaur dagun testu inguruan, indar korrelazio honetan, estatu justu baten pean ez gaude, begiratu behar zaio, beraz, gizarte mailan dauden desajusteak, dauden ezegonkortasunak, horiek bakarrik posible izango dira gu geu konpontzea, gure subiranotasun ikuspegitik eta gure soberano izatetik.